beti da plazer bat niretzat ba hitz egitea batez ere kompetentzia digitalaren inguruan ze. Pixkanaka errepaso hasiz. Informazioa, adibidetxo bat, eta gorri zaude orain arte erabili duguna, orain arte Europak esaten zuen. Edozein, kasu honetan Europako markoa hau argitu behar da, da edozein profesionalarentzat, ez irakasleentzat bakarrik, baina imaginatu zuek hau jakin beharko zenutela, gehigero urrengo buelta hori metodologikoki nola erabili, hau oinarri izango litzateke. Orduan, informazioa zan oain arte azaltzen zena, eta guaintxe txosten berrin esaten du, informazioa eta datuetan alfabetatua izatea, hau da, datuen manejoan eta bar, beraiek deitzen diote data literazi, eta horrek esan nahi du. Eta galdera da, zuek nola ikusten duzue, zuen burua kompetentzia honetan, esaten du. Informazioa, datuak eta eduki digitala, miatu, bilatu eta iragazi. Bilatzen, interneten, ondo, ez? Kompetentzia horretan. Gero, informazioa, datuak eta eduki digitala, ebaluatzen. Bilatzen dezuen hori, ikasleen eskura ipini aurretik, ebaluatzeko joera daukezue? Publizitatea dauken, virusen bat, edo elbideak, seguruak diran, horrelako gauzak, hortxe, bigarren. Eta hirugarrengo aukendu dute eta jarri dute, datuak informazioa eta eduki digitalak kudeatzea. Bale? Normalean, lehenengo bloke honetan, jendek esaten du, edo irakasleok esaten dugu, nahiko ondo zepasatzen dugu ja bizitza, informazioa bilatzen. Zuek informazioa bilatzeko, noa jotzen dezue. Ez da galdera trampa, eh? Noa jotzen dezue. Googlea, ez? Googlea. Eta Googlez aparte, Googleen bilaketakin litzezke modu askotara, ez da? Adibidez, nik. Unibertsitatean, baita kompetentzia digitalez aparte, e-learningaren online munduan ibiltzen naiz, klaseak diseinatzen ditut kurtsoak online kurtsoak, ez? Irakaslei iken dutuzten aurrez aurreko ikastaroiek, biltzen dienekin, eta esaten diate zein dien beraien helburuk eta bar, eta nik onlinera pasatzen launtzen diet. Orduan, nik, adibidez, e-learning terminoa eta online eta horietenak menperatu berrauzket oso zondo, ez, nire lanerako. Orduan, nik joan naiteke Googlea eta e-learning jarri. Hori, denak egiten dugu, bai? Bigarrena, egin dezaket bilaketa bat, filtratu xegoa, iragaziagoa, horreaino, adibidez, zuek jotzen duzuea, boi a tener suerte, eta olakoak, ba, jutzen mazin bazate boi a tener suerte horretara, edo zein tokitan bilatzen bazue termino bat, eta azpimenu bat zabalduko zaizue, aukera asko zegeiago topauko ikizu. Adibidez, zuek bilaketa bat egin nahi bali mazue, zuen ikastetxeko argazkiena, irudia jarri bilaketan irudiak, eta azpimenuan jartzen bali badezue, enber kolorea, tamaina ez dakizer, lortuko itezue argazkiak, ba, filtratuta, iragazita, tamainaren baitan, kolorearen baitan, animazioak edo bestelakoak, horreaino bai? Bai. Orduan, gero, egin litezke bilaketak, adibidez, ba, ze artxibo mota, edo ze formatu mota nahi dezun, edo webgune baten barrun egin dezakezu bilaketa, edo bilaketak mota askotakoak egin litezke, ez bakarrejun orokorra eta Googleen jarri. Orduan, egiten mazu, bilaketa filtratu adibidez, artxibo mota eta, ba, saltzen zaizue e-learning, baina bakarrik PDF-etan, eta horrelako mila kontu, eh? Baina, bigarren pausua izango litzateke, bale, bilaketa normala, bilaketa filtratua eta bilaketa espezializatua. Ziur nago, denak bideo bat bilatzeko, noa juten zeate, YouTubera. Aurkezpen, PowerPoint motako aurkezpenak nahi bali maitezu zuen lanerako, biologia matena izate, la historia ez dakizet, noa juten zeate, Slicer, ez hautzen duzu, adibidez, bada, YouTube bezala, baina PowerPoint entzat. Baina, karo, hola bezala dauzkezue, tesia egiten nahi zatera, edo nahi duzu zerbait jasoagoa bilatu, ba, Google akademiko, edo Google eskolarrea jungo ginateke, edo liburu bat nahi detopatu jungo nitzeteke, Google Booksea. Denek emango diate aukera, nire kontu aukitzeko, eta kudeatzeko nire gestio guztia. Nire irakurri dituan liburuak, gomendatzen dituanak, erosi nahi dituanak, ez dakizet, favoritoak, eta bar. Artikulu akademikoak, zeintzuk gorde dituzten, nola ikendan zita bat, bestea, horiek denak,
toki hoietan ematen dizkiate. Orduan idea izango itzateke, nahi detela bideo bat, horrea, nahi detela argazki bat librea, ba, erabildezakeanak, Flickerrea jungo nitzeke. Nahi detela, ba, jendeak gordetzen dituen link interesgarriak filtratutakoak ondo etiketatuta eta ba, ba digo, edo deliziusea. Orduan hau izango itzateke, pausotxo bat gehiago, urrats bat gehiago bilaketetan, edo gehiago, badauket informazioa bilatzea, blog edo toki espezializatuetan. Edo, badauket ibili beharrean, blogetan, artikuletan, egunkarietan, aldizkarietan, denbo guztin etengabe, ni ibili beharren informazioaren atzetik, egin dezaket informazioa nigana heltzea. Hau da, Feedly edo irakurle, RSS irakurle baten, alta ematen dut, eta ordun jartzen ditut. Ba, irakurtzen dituan, metodologiari buruz edo lehen hezkuntzari buruzko seigarren mailako bueno, planetak ematen ditut, bla planetei buruzko informazio guztie, aldizkarik, egunkarik, ez dakizet, jartzen ditut nire RSS irakurgailun, eta ni ibili beharren informazioaren atzetik, bat abeste ez dakizet, hemen, noizbehinka sartzen naizonea, eta hemen dauzket denak, arpidetza sistema arrunt batekin hemen jasoko ditu denak. Eta esaten duenak biologia, esaten du informatika, esaten du interesatzen zaion gaia. Da modu bat, ibili beharren informazioaren atzetik, informazioa nigana heltzeko. Gauza behin dezaket, ba bueno, newsletterrekin, baita badauket egitea, arpidetu zerbait interesatzen zaidan zerbaitera, bihaz, ez dakit erakunde askoketan newsletterrak ematen dituzte, eta ordu nahi korreora iristen zait, adibidez, Mila modu daude, informazioa nigana heltzeko. Beste alde batetik, badaukete ikia, egunkari pertsonal bat. Egunkari pertsonala izan liteke, ba, adibidez, badaude zerbitzuk, ba, nahi interesatzen zait, e-learninga. Eta interesatzen zait, Twitterren atzo, ba, e-learningari buruz, itzeintzan guztia. Nik ez dauke denboraik denboa guztin egoteko Twitterren begiratzen etiketa hori. Badakizu zer den Twitterreko etiketa bat? Da, almohadilla, eta ez dakiz zer trending topic famatu horiek eta hori ez, jendea itzeiten ari dana Twitterren. Twitterre balio du, bilatzaile bezala oso zona da. Lortzen bali madezue, zuen intereseko etiketa bat, izan liteke education, izan liteke innovation, izan liteke technology, metodologi, nahi dezuena, hor, denba guztin etengabe, egongo dira edukiak behin eta berriz sortzen direnak. Ordun, kasu honetan, nik egin dezaket horrelako egunkari pertsonalizatu bat, paperlin, adibidez, eta paperli horretan, zerbitzu asko daude, ikende jartzen dut etiketa bat Twitterrekoa, eta ja, nahi iristen zait denba guztin aurreko egunean, nire intereseko gaiaren inguruan mugitu dan guztie. Galtzen nahi zate edo ondo. Bai, ulertzen da zein da hori, da, maia errexagotik, maia sofistikatu goragoaz, ez? Ematen du oso zaila dela. Baina zuek, itemalin behar zuek, egunkari pertsonalizatu bat, zuek nahi dezuen, iturriekin, izan liteke etiketa bat, edo izan liteke irakurtzen dituzuen blogak, eola, adibidez, adibide garbi bat. Ematen dezue ekonomia, batxilergon edo DBH-en edo zerbait. Eta ordun, Diario Baskon ekonomia atala dago, Berrian ekonomia atala dago, Garan ekonomia atala dago, ez dakinun ekonomia atala dago. Arpidetzen naiz bakarrik atal hoietara eta hoiekin egiten dut egunkari pertsonalizatu bat. Eta ordun, nei, etortzen zait egunero holako zerbait neretzat egindako zerbait nere gaiaren inguruan eta nere ikaslek ere arpidetza egin dezakete. Ordu nik ezer egin gabe, zertxor egin gabe, ematen diet ikaslei aukera, denba guztin eten gabe, ba, gai bat konkretu baten egunean, eguneratuta egoteko. Ordu noiek dira, egunkari pertsonalizatuak, eta adibidez, bada oso errexea sortzeko paperli, paper.li, paperli. Eta ordu, da modu bat egiteko. Adibidez, hau izago itzateke, nire egunkaria e-learningaren inguruan. Ni bakarri dauket e-learning etiketa Twitterrekoa. Horrek esan nahi du,
Nei etorriko zaidala egunero, nik ezertxoren gabe, korre orai eiritsiko zait, horrelako egunkari bat, eta da Twitterren gehien motxudan edukiarekin. Ordu nion beharren den guztin, begira, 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 ba, haunke zare, lehenengo artikulua, seguru izango dela bomba bat. Zeda, mundu mailan, internet mailan, ba, gehien motxudan artikulua. Ordu, hori idea bezala gehitzeko, ezta? Eta, adibidez, beste norbait interesatzen bazaio e-learninga, ba, indezake, gauza bera. Alertak, edo... Adibidez, sare sozialetatik, baita iritz diezaguke edukia, zu jarraitzen bali maizu jende interesgarria, jendea daukena ez dakit oitura daukezuen sare sozialitatik jendea jarraitzeko. Ba, jarraitzen bali maizu pertsona egokiak, erakunde egokiak, horko informazioa altxor preziatu bada. Eta orduan, ba, bueno, hor zerrendak egin ditzezke, eta ba. Orduan. Kontzeptu bat oso interesgarria informazioa lortzeko oraintxe bertan gertatzen ari dana jakiteko, Twitterrea jun bilatzailera, ez dauk kontu zabaldu beharrik, bilatzaile badauke Twitterrek, eta zuek lortzen bai adibidez gaur edo norbait interesatzen bazaio termino bat, jarri hori bilatzaileen, eta hortiken etortzen zaizun informazioa, adibidez izan liteke, ba, kongresu badagon horren inguruan, materialak banatzen ari direna jendea, eta bar horrela ikasten da. Hori izango itzateke, ba, garatzea, ez? Pixka bat, ba, profesionalki, norbait nahi balin badu, gehiago jakin. Orduan, kao, eromena izan liteke gero esaten duzu, bale, eta gero nik honekin, zeiten dut, iristen zaiten informazio guztiarekin, ez? Nola kudeatzen dut, zer esatezu, baina txokolate, hemen diken, bestetik, handik, bale, gauza bada ni ez jutea bila, baina nahi etortzen zait alde guztitatik. Ba, bueno, gero, importantea da jakitea, nola gorde informazio hori. Ze, oraindik ere, ni galdetuko banu, nola gordetzen duzu zuek informazioa sarean topatzen duzuena? Badaukezu estrategia bat? Adibidez, esatezu, nire fakultatekok, eta bestela, ningen kastaro asko matitxu talde batetik bestea, eta jende askok iten duna da, zerbait interesgarria topatzen duen, korreoz bialtzen dio bere buruari. Norbaitek egiten du hori? Edo uhorreko dokumentu batean jarri denako. Hori, gaur egun daude aukera askoz ere eraginkorragoak. Zezuk itemalin batzu uhor baten jarri, gero, nik adibidez nire liburutegi, nire link esteka liburutegian, 4.000 esteka baino gehiago dauzket gordeta eta sailkatuta. Orduan hori uhor baten, ba, eromena izango litzateke. Eta ez hori bakarrik, adibidez, bueno, lehenengo hau esaten dizuet, badaude formulak, zuk zerbait topatzen dezunean, adibidez, hau da, beste igabe adibide bat, Da, gehigarri bat nabigatzailean, ikusten duzu gauza berde bat orgoran, nabigatzaileentzako extensión edo gehigarria edo deitzen zaiona, eta honek ematen dit aukera, nik bideo bat ikusten balin badet interesgarria dananetzat, pentsatzen dut, noa bialtzen deten, nahi dut Twitterren zabaldu, nahi dut Facebookea eraman, nahi dut nire digon edo nire guen kontako dizudanan gorde edo, eta da, klik bat egitea azkenen. Eta horre laguntzen dizu, buru eukitzen, ti, hau honea, hau horrea, hau etxeko gauza bezala galtzerdik, eta gorrik honea, beste horrea. Eta hauek, olako gauzak, bada, jakiten, kudeatzea informazioa, ez? Orduan, badaude horrelakoak, eta behin, gorde baino lehen, interesgarria litzateke baita, pentsatzea, ia, ba... interesgarri edan edo ondo daun esteka hori eta bar. Eta orduan badaude olako errubrikak, badaude olako txantilloiak, hau interesgarri da ikaslekin egiteko. Ze askotan ikasle izaten diego, jun internetea eta txinari buruzko lan bat egin. Eta juten dio, eta txinari buruz, eta bata da informazio bat, desfasauta dauna, bestea linkak kuskauta dituna, bestean publizitate pila bat dauna, topatzen duten lehenengo gauza, edo, bueno, zuzenen juten dio Wikipediara, eta jazta, ez? Orduan, ba, horrelako ariketak egitea ikaslekin oso interesgarri da beraientzat, ez? Ba, esatea, a ber, zehaztasuna,
zein da ona autorea, kontrastatutakoa da, ez da aukeratzea lehenengo gauza topatzen dezuna hor sarean, eta jazta hartzea. Objektiboa da, badauke olako asmo eskuturen bat, saltzea da bere asmoa, edo beste zerbait konbentzitzea, zerbaitetarako gaurkotasuna badu, funtzionatzen dute linkak, erabat ja desfasatuta dago, horrelako gauzak, bueno, ba, esateko, hauek, nik unibertsitateko ikaslekin egin ditut horrelako probak, bueno, beste txantilloi bat erabilita, daude parametro ezberdinak, horrelako desberdinak daude, eta oso oso interesgarria da. Zegie da, beraiek juten diela eta jotzen dutela lehenengo gauzera, eta bitarten ematen bai diezu olako txantilloi bat fijatzeko gauza horietan, baina egiten dute beste, ba, erreparatzen diote gehiago, ba, topatzen dutenari, ez? Hau ere, RADCAP hau oso ezaune da, baita da, relevantzia, si es apropiado, el detalle, la actualidad, la autoridad en el tema, edo, bideaz da, ze intentzioa dauken, eh? Hau ere, jute mali mazeate, RADCAP.comera, ba, bakoitza dago, azalduta, galdera batzuekin, ba, esateko, ai ba, ba, ni honetan ena izinuz fijatu, egi esateko balioesteko ia iturri bat interesgarri edan edo ez. Eta gero daude, ba, nik inglesez topatu nun bat, eta euskeratuta dago, norbaiten nahiko balu, eskatu, online baliabideen ebaluazio egiteko, eta da Google formulario bat. Ordun ikaslei eskatzen bali madiezu, gero ja, emate izuena da, Excel horri baten ikusten dezu, ba, zer begiratu duten, interesgarrie, eta ba. Eta bueno, ba, ba daude horrelako, behin, topatzen dezunen zerbait interesgarria, baina digo bezalako online zerbitzuetan gorde dezakezu. Zure liburutegia online, eta ordu nahi dezunen kontsulta dezakezu, berreskura dezakezu gordetako informazio hori, Word batek ez dizuna ematen adibidez da, ba hor, termino bat gordetzen bali maduzu, esatizu zenba jendek gorde duen, ordu nindezakezuna da, ba, beste honek ere gorde du, ordu nagian pertsona hori interesatzen zait, eta da pixka bat sare hori eraikitzen joateko, ba, modu hon batez, ematezu beste aukera milaka, baina naiz luzatuko, ze bestela ena izaterako hemendik. Eta gero ja daude, ba, eskupit bezalako guneak, ba, edukien, edukiak hartatzeko edo deitzen zaiona, curación de contenidos, ez dakit inoiz entzun dezuen, content curation. Eta orduan, ba, bueno, termino honekin bukatzen dugu lehenengo blokea, hau da, sofistikatuena edo. Nahi badin baizue, gai baten inguruan, olako, ba, pixu bat irabazi edo, nahi badin baizue, gai bat landu zehatzatabar, ba, horrelako espazioak daude, guneak daude, zeinetan, ba, nik adibidez dauket bat, e-learningaren inguruan, eta horren inguruan zehazki topatzen denetan guztia, hor gordetzen dut baita, botoitxo batekin, eta klik eginez, simple-simple. Eta horrek ze ematen du? Ematen du aukera, ni gordetzetut, eta sistemak geho eta gehi hobeto ezautzen nau, eta hor duen proposatzen dizkit edukiak, daudenak, ba, si te gustau este, te gustara este. Eta hor duen zukera, bai, pues sí que me gusta, eta gordetzen dezu, edo horrela da, pixka bat evoluzioa. Klik ez, klik, klik, klik.